Itziar Ituño, aktore etorri da oso Arratsaldeon Itziar. Arratsaldeon. Eduki dugu zurekin hitz egiteko gogue. Bai. Aurretik egon ginelako harremanetan, eman dituzuelako albisteren bat edo beste, aktore batzuk, ez zuek erabakita be bai. Egia. Eta hitz egin genuen, elkarrizketa bat egin beharko dugu egunen baten honi buruz. Hala ere ez da perreza. Eta egunak pasatzen joan dira, hementxe gauz. Gaur eukiko denporie danari buruz hitz egiteko. Ez da erreza. Hitz egitea, gaur egun. Ez da erreza, ez da erreza. Asko dau jokoan, berbaiten dozunean, segun zezaten dozun, beti. Da, pertsonaje publiko bat izan da. Berba egin, azkanien zuen lana beste bat alako, aktore izan. Edo izan beharko zan, garrantzitsuena, baina batzuentzako badirudi, beste gauza batzu direla importanteagoak, baina, bueno. Gaur, umetxuekaz egon zara, mundakan itzaldi bat emoten, profesioari buruz. Zelan azaltzen duzu zer dan aktore izatie? Normalean azaltzen dutziet oso ogibide politia dela, eta kontetan dut non dauzen eskolak, tailerrak egiteko aukera badaukiela, eta bizitza honetan gauza guztien moduan dana ikasi egiten dela, dana. Eta gero harikatatxo bat egiten dut. Zer dan antzerkia, zelan egiten dan telebista, eta gero zinean klaketa bat eroaten dut, taldeak osatu, kamarak, dana, jantzitegia, zuzendaria, eta eurek egiten oso ondo pasaten deure. Zein desberdintasuna? Zer da antzerkia, zer da telebista, zer da zinema? Izan duzu suertia danatan lan egiteko, eta sekulako gauzak egiteko, leku guztietan? Bai. Antzerkian hasi nintzen, hori da igual gehien maite dutena. Gero telebistatik segidu, eta gero ailegatu nintzen zinera. Zine egitea da, magia da ikusten dozunean, baina igual astunena izen alda. Mila bider errepikatu behar direz gauza bardinek, oso ondo zaindute dago, antzerkia jendeak ez dago estimatzen horren beste, baina aktore batentzako da dana. Aurrean dekozu publikoa, eta nahiz de justo, gitxien kobretan dan leku eda antzerkia, eta malez. Ez da baloratzen egiten dan esfortzua, justo momentu horretan, etorri dan publiko horrentzako, nik esaten da 3D, dekozu, ikusteko aukera benetakoa eta momentuen, eta hori gertatzen da bilena ez da barriro errepikatuko. Zinean dana grabatuta gelditzen da telebizioan be bai. Enartzeek zuazuak esan zidan, antzerkiari buruz hitz egiten da dino berak. Errealitatea ez den errealitatea dalako. Hoxe. Errealitatea dalako, ikusi egiten duzu momentua da. Historia bat kontatzen ari dira, ez da erreala, zura aurrien hiltzen dana ez da hiltzen, baina errealitatea da ikusten zabiltzena. Magia hori ez da? Da, magia eta bidai bat egitea modukoa. Historio bat kontatea da bidai bat. Eta polite da, ogibide moduan hori esaten dut, polite da. Eta gure badozu artista izen. Hori, ibiltzen da, eta euskera be, garrantzitsua izan dane euskera ikestea, nire kasuen nire lanbiderako, eta euskera gazbe oso urrunera llegatu aldala, behitxu haundia, behitxu loreak, behitxu zenbete jendezta, hori ez dala inondik inora oztopo gure hizkuntza. Lehen igual izango zen, horra iritsiko naizelako, kasketa luzia, hemen puntu asko ditugu iritsiko gara leku danatara. Lehen izango zen, ametsa seguraski, zinea pelikula bat egitea, aktore batentzat, gaur egun telebistari da hartzen bere lekua, oso seria arrakastatxu batetik, zatozelako, La Casa de Papel, amaitu barri, nazioartien bebai Netflixek erosita orain, ja munduko herrialde askotan ikusi ahal izango dana. Terrible. Telebistako seriak bihurtu dira jaunda jabe, gaur egun. Oso modan dauz. Eta aktore oso ezagunak eta oso ospetsuak hortan dabiz. Winona Ryder, ez da gizer, bakinor, Susan Sarandon, nire engantzetan hau, batzuk ikusi indodaz. Eta karo, telebista ikusteko moduan, pentsetan dut aldatzen da bilela asko. Orain jendeak ikusten dau aldauenean, online ikusi aldauz gauzak interneten bidez, plataforma erraldoi hauetan, HBO, Netflix, eta hartu alda, holako, La Casa de Papel Antena 3ek ekoiztutako gauze bat zan, gero Netflixek erosi, eta orain dabiz ikusten,
munduen, da, bapatean, munduen iten zara ezagun, da hori oso gauza fuerte da. Nik ez ustean arrapaun hau. Eta bueno, batek daki, igual bide barri batzuk zabalduko direz Brasilen, o Argentinan, edo Mexikon. Aldaketa hori bestako beste, sare sozialetan ematen dena, orain aktoreok, etzabetelako bakarrik aktoreak, umetxuek azberrotan zabiltz. Lan egin behar da, eskoletara joan behar da, horrei buruz asko dakizuzuk. Aspaldi dezagutzen garana, itziar eta lan bat ematek egin bada, usu bazara lanien ibilidan baten bat. Loreak iristen da hor, pelikula bat, euskeraz, sekulako papela, Nagorek eta Bizok, esate baterako, horrek atetxu batzuk zabaltzen ditu bebai. Bai. Oskarretarako bide hori bebai, geure buruari barre egiten ez da, Oskarretarako. Hala ere, alfombra gorri horiek eta aurreko nenekorekin berbetan egon ginelako sagardoirekin handiari buruz. Bueno, relatibizatzen eta holan ez da, alde bizek, bai, karo, 24 urte ditu. Zu beste adin batekin arrapatu zaitu honek danak, eta beste lan bat egin da atzien, asko zerrezagoa da zuretzat relativizatzi hau, gozatzi ebe, bai? Bai. Ez dut, larbez du gozatzen nik, hola fotokolo baten. Neuretzako da, bueno, bete beharreko papera, plantak, holako jantzi bat, egaz, ez dakit. Dekot, nik topetan dotzet aristokrazia kutsu bat, ba, bueno, nik ez dakit, niretzako arrotza dana. Baina, bueno, badekos bere gauzek, ez dakit, da, egun diferente bat, nervio pilo bat pastan dire, holako baten. Baina, bueno, badeko bere zera. Egie da, nik badakitela auzo batekoena zela, basauritarra eta kalero auzoan bizinaz, segiduten dot han bizitzen, eta hori oso presente dekot beti. Glamour hori, ez da? Aktore batzuk, batez de gazti hauek, behitu La Casa de Papelen nortzukin lan egin duzun esate baterako, euren bizi modu eta aktore ulertzeko eta lanbidea ulertzeko modu eta zurie segurazki ezberdinak izango dielako, segurazki. Bai. Eta sare sozialetan zabiltz, sare sozialetan bizi zara, hori guztia be iritsi da. Bai. Zuen gana be bai, gure gana be bai, danon gana. Bai, ganera ni hortan enaz bape jaioa, ni sare sozialetan, enaz sekula be, holan oso asko ibili, enaz oso presente egon. Egun baten, bururatu jatan Instagram bat eukitea, ez da izagati, argazki laritza eta maite dotelako. Pentsetan, bueno, argazkiak, igo argazkiak eta fuera. Gustoko dut, ez da gustoko. Eta konturetu naz dela, zer da hori? Mesedez, sartzen da jendea, komentario pila bat, saiatzen dire zugazea harreman eta fans klubak, holako, karo, niretzako da oso mundu barri eta arrotza eta esatu dut, eskerrak ez dekoten ez Twitterrik, ez Facebookik, konstantzien, denbora pilo bat kentzen dutzu honek. Hori, tika, da, a ber, jo, eta bapatien jarraitzaile pilo bat, arabieraz idazten dozti, Arabia Saudi eta arabieraz, da, bueno, eskerrik asko, musutxuk, no? Holako, gauza raru da. Lanaren parte bihurtu da. Bai. Orain Netflixek zuen serie hartu eta gero, nabaritu zu lehenengo gauze Instagramen zema jarraitzaile ditu, zuen esate baterako. Hori tamales, holanda, orain kasu iteinako horreri. Ez zelango aktore profesional edo ez dakit, edo onazaren, edo kasu gehiago egiteinako zenbat jarraitzaile deko influencer zaren, hori behituten da. Eta hori oso larria da. Susan Sarandonek atera zeuen olako artikulo baten, berak komentaten zeuen hori, lehen importantea geure lana zan, profesional moduen. Gaur egun, importanteagoa da zenbat jarraitzaile, karo, horrek suposatzen dago audientzia bat, zuri jarraika dabilena, eta alde hortatik, ez dakik gaiztotzen dabilela asuntua pentsetan honik. Batez bez suposatzen dut emakume bazara gehiago? Bai. Beste presio bat? Bai, beste presio bat gehiago, bai. Ezin zara, oetik altxau eta aurpegi txarra, holako gauzek, ez dakit, deko uspresio pilo bat emakumeok, eta kantzagarri da. Eta ezberdintasun horretan, Instagramen lotxatu egiten gara, Twitterren lotxatu egiten gara, gure gauza propioak jartzen horrelakoek aralako, edo horrela erakutsi digutelako, edo gauza batzuk geuriek bakarrik dielako, naiz eta jarraitzaile asko eduki, esate baterako.
horrek ezberdintzen zaitu, eta segurazki munduaren ulerkera daukagunak guk be, ezberdintzen zaitxu be, bai. Hori bizi izan duzu. Bai. Seriarekin, dana, seriarekin sekulako arrakasta izan zenuten, seria oso ondo dau, gainera, ni kapitulu batzuk ikusi ditut, etxien fan amorratu bat daukagulako, zure seriarena. Seria oso ondo dau, baina hasiera oso latza izan zen. Iluna eta latza zuretzat, bestak beste, zu agertzen zinela, protagonisten artien agertuta, esan zalako, boikot bat egiteko serie horri. Bai. Ez dugu lertzen Euskal Herritik. Ezin da ulertu. Euskal Herritik ez. Baina Euskal Herrikoa izan da, ulertu alda, ze enaz lehenengo pertsona tamalez. Hori sufritzen dauena, beste gehiago egon dire. Ni akordetan Miren Gaztañagagaz adibidez, Gotzon Sánchez bere garaian, Julio Medem, una zugalde lasata zabala egin ostean olako presioa jaso zeuzen. Eta hori oso gauza larria iruditzen jata. Zezu, aktore eta profesionala izen alzara, baina pertsona be bai. Eta pertsona zaren momentutik pentsetako eskubide osoa dekozu, eta inkluso noizean behin adierazteko pentsatan dozun edo atxikimenduak egiteko, izen beharko zinake libre hortako, baina ez da holan. Horregatik, batzuek erabakitzen dure gauza arazo batzuen aurrean isiltzea ogibidea arriskuan baldin badauki. Zer sentitzen da, Itziar, suposatzen dut, kritika txar bat irakurri, kritika txar bat, txorrada bat dan kritika txar bat. Bat ematek esaten badit gaur, zelkarrezketa txarra, nik mina hartzen dut. Eta gero dinot, txorra eta gero beste hogei etorko esaten zelkarrizketa ona, baina batek balio du balantza horretan, baina txarrak egiten dau, txarrak mina egiten dau. Honelako gauza gogorrik bizi barik inoiz, ze pasaten da burutik? Suposatzen dut, babesgabe sentsazio hori, eta batez be beldur hori, ez da? Orain arte egin duten landana honetara mugatzen da? Azikeran, sentidu neuena hori gertatu zenean, amorru itzela. Nik hau ez dut merezi. Hau ze hosti da, holan, Eta negoen, hori, probete, aserratu nintzen, da presnengoen, ni joango naz edonora bardin dozten eure burua defendatzera. Gero konturatu nintzen, lauzoro edo, ez dakit oso ondo, zer zeuen horren atzean, edo zer dauen, nortzuk muitzen diren, ez dakit oso ondo, zintzu diren mekanismoak, olako gauza bat montatzeko orduen. Bai, sentidu neuen amorrue. Zekaro, miren igertatu jakonean nik oso presente eukin neuen. Eta buruti pasaietan egunen baten, igual, neu izango naz urrengoa. Hori eukin neuen presente. Eta gertatu zanean, zindo zineztu. Justo estrenoren egun belenago uste dut izan zala. Eta hori, hasi geran aserre. Eta gero jasi zanean jendea euren babesa emoten, jende pilo batek emon nuztan babesa. Hemen mugitu ginen, ez talako ulertzen be bai, zuena eta gero, egon zalako manifestu bat, eta, Euskal Herrizen egon zan horrelako aldekotasun bat, azkenien gure lana dalako. Eta gero ez Euskal Herrian bakarrik, amengo aktoreo mugidu ginen asko, eta estatuko beste ez dakizen bete aktore alkarte, Galderi hori dalako ulertzen da? Babestuta sentitu zeinan? Nire momentuan babestuta sentitu nintzen. Zentzu horretan bai, eta gero jendeak modu pertsonalean kariño pilo bat erakutsi ustan. Eta horrek egiten dutzune de bigundu, zan eusen igual 3 egun negarrez baina emozionatuta. Zelako babesa jasoten nabilen eta ze ondo, zenbat maitasun. Bitxu, kontrakoa lortu deuren, sentitzen naz oso maitatue. Eta, baina gero konturetu naz, igual honek... Azkenien oso fragilak zarete. Ez dala inikuo, hori da. Zarete, gara, gube bai. Oso fragilak gara danok, gaur lan egiten dugulako, segurazki kanpora begire eta etxekueri begire, baina azkenien gero oso bakartasunien eramaten dugulako gure profesionio eta dalako gaur bai eta bizarrez. Bai. Eta Netflixek erosi duzuen seria, baina beste bat langabezian datorrena, langabezian zauz. Langabezian, nau. Eta ez dakigu noiz arte, eta ez dakigu zenbat irauten duen honek. Bai, hori da alde glamurosoa. Jendea pentsaten dau.
bueno, telefono eukiko dao, venga, dale que te pego, parau barik. Egongo da superokupatuta 1000 proiektuekaz, eta askotan ez da egia, olako gauza haundi bat, edo, inostean, baskotan lehorte luze bat dator. Niri gertatu jatan bardina loreak inostean, bardin olako zio zer. Egon nintzen urtebete ia paroan, antzerki bolo batzuekaz, solte, baina, karo, horregaz bizitzea ez da erresa. Eta orain antzeko nabil, bai esai, deskantzetan nabil beste modu betera hartu dut. Bueno, etorriko direz gauzek. Papeloia inzen duen loreaken. Hori esan zut askotan, Papeloia? Agurre kardito nintzen. Papeloia bat? Oso ondo. Nau, oso posik. Oso posik pelikula horretan parte hartu izanaz. Moriarty familiako kide izatearen abe, ez da? Jamarka bat egiten dauzelako, loreaketik handiak etorri da orain, goietan danok adi egongo gara. Zapatu honetan dizo, bai, ez da? Jo, ia ba. Honelako pelikula bat egitxiek, zetan aldatzen dau, suposatzen dut esaten gabiltzena, ez da? Profesioarekin ja bakeak egiten, zeo zer aurkitu behar dalako bide honetan ez dela hain erreza jarraitzeko bai. Honelako gauzek, honelako pariak, loreak jartzen dugun bakotxian lurdez agertuko dela? Nik esan aldot, niretzako izandak sekulako parie. Eta ganera esan aldot, ateak zabalduia eta zala beste leku batzuetan horregatik. Adibidez, La Casa de Papelen, horretarako kastina egin ostien, loreak, baten batek loreak ikusita eukin zeuelako, asko gustau, eta egin adotzegu horreri, eta egin ostien. Eta, karo, ni lasai joan nintzen, esaten, nik ez do Madrilera joan gure. Nik Euskal Herrien gure dotekot Euskal Herrien beharra, eta joan nintzen pasiatzera, nire buru erakustera, zeri bat ez dut ingure, baina igual pelikularen basurtzen bada. Asmo horregaz, lasai, ganera, Amairu urte nekane beitiaren eiten, da poliziaren abanekien eiten. Hori da, zuk poliziarena superondo itxasula ja. Bai, tena, hori da, beste polizia bat. Barriro, eta zen bit denbora, eta serie luze bat, eta joan zatez Madria bizitzara, ez. Baina, karo, lan joaten zarenean proba batera, ondo, lasai eten dozu, eta hartu egiten zaitu be. Irudi hori, ze gazte, baino eta bizok, Ez da izin betu urte gazan, Goenkalen zemat urtetan feliz, oitor. Zarkaratzo. Goenkalen zemat urte esaten zabiltzena, gero titularrekin geratzen garelako, basarelako itziar titularrak ematen dituen pertsona bat. Da gero titularrekin geratzen gara, elkarrizketa bat aldizkariz den periodikoen. Bitu, jarri dori Iban dauelakon, ikusten da? Iban, eta gorka otsoa, haupa, tamaino elizondo. Basarelako titularretan geratzen den pertsona bat, ematen dituena, eta esaten, Madrilera nuen lanera orain, baina nik Euskal Herrian nahi dut egin lan, nik ez dut nahi nik hemen gure berez Madrilen egon, hemen baino. Hemen egoteko, askotan esan duzu, honelakoak behar direla, honelako seriak, honelako fikzioak, zergaitik testu inguruan eta hemen berbagiteko aukera daukagulako, zer eskaintzen du honek guztiak euskal aktorientzat? Momentu honetan nik igerten dut oso langitxi dauela. Eta, karo, behin behar dozu topeu. Dauen lekuen, Madrilen bada, Madrilen, aldan lekuen, baina, karo, ni basaurin bizinaz. Ordeko tetxea, ordeko nire bizi modua, nik babesten nauen guztie, eta Madrilera garai baterako joate ez dozte ardure, baina nik gura dodaz gauzek hemenein. Eta euskeraz albada, hobeto, bakizu. Eta hori pentsetan noizko olako Jogo de Tronosen moduko serie bat, baina hemen. Eta kapazitatea badeko egiteko. Ez da hori kontu da. Ez dakiz ze gertatzen da, ausardia falta edo ez dauela dirurik esaten da horti, baina, karo, dirua bada, kontu edazelan banatzen dozun, ez da? Eta pentsetan da, kulturari bere lekue emon behar jakola. Eta gehienok hemen gure dugu bizi eta hemen
euskal aktoreo gauz desietan, gauza Gaurko gehiago. titular batzuk hartu ditut, gaur Twitter ikusten, eta zeusatu zela kontutan eukinje, bestak beste, estiu 1983ko uda film hori Oskarratara, doana Estatu Espainiarren izenien katalana da. Carla Simon, zuzendaria da, eta berak esaten du, kuota sistema bat eskatzen du, esate baterako, Espainiako pelikulentzat. Eta irakurri dudanen hori esan dut, orduan Euskaldunentzat zer? Esate baterako. Euskal Herrian kuota bidez badabe, gitxiengo bat bermatu beharko litzatekelako. Legez bebai, agian. Agian ez dakit. Hori ja ez dakit zelan. Kuota bari asmoagaz nik uste dute nahiko dela. Ez dakit, bideak erresten, izango zan. Beste herrialde batzutan egiten dalako, Frantzian eta bar, eta arrakastatxua dalako sistema de bai. Bai, Daniel Day-Lewis, El hilo invisible pelikula, ostiralien itzen da estrenatu. Zuzendariari, esan diote, El Mundoko kazetari bat, egon da Londresen, eta esan diote, Balenciagari buruz, pelikulie da gizon bat, Balenciaga miresten duena, jostune eta bar. Balenciaga espainola zen da. Gaurkue da tipuek esan zo. Ez, Balenciaga euskalduna zen. Esan zeuen? Esan dio, ez da zertatzen, noski. Inglesak esan da, esango dio. Karo, hori bai. Zeuk esaten badozu? Ama. Ni, hortan nabil, ez dakit. Hemen, zenbe gauza dauen kontetako. Zeratik ez gara usartzen. Zenbet, mitologietik hasita. Oin da bizau, bikingoz, ez dakiz zer, eta gaine euskeraz, eta laua izetara zabaldu munduen zehar. Hori ez dugu ingo. Eta ganera esotikoa gara oso. Zubakizu, Washington Post edo The Times, nazak horretan zeinetan izen zan, Loreak estrenatu zan Nueva Yorken, eta holau kolumna baten, gomendatzen zeuren pelikula, eta batez be euskeraz zalako. Aituteko zelako hizkuntza exotikoa esala, eta horri buruz, ez da? Eta zatozu, oazen aprobetzatera hori filoie, exotikoa gara munduen. Gitxi gara eta oso espezie arrarua, tira hortik. Baina, zezango nik. Aldatzen da bildana, hala ere. Urrezko globuen gala ikusten dugu, dana baltzez jantzita, bebesteko kazetari batek dimisioa ematen du gizon eta emakumeen arteko soldata ezberdintasunak direla eta profesio batzutan, zenbat paper estereotipatu egin beharko zenituen, profesio batzutan aktorien profesioan eta telebistako esketxak eta horrakuek oso estereotipau beti egin. Terrible, bai. Bada aldaketa horretan, bebai, sentitzazu? Nik uste baietz. Lehen bai, beti aituten genuen goenkale egiten gemiltzen, geure borroka bagenituen horre. Ikusten bazen du nola otestu apurtxuet gauza apurtxuet matxista eta da segituan, konstiente ginen goenkalen. Eta egiten genduzan gure burka txikiek, gure motinak, ez dakizu. Baina, pentsetan dut aldatzen da bilela. Lehen aituten zan 40 urtetik aurrera, emakumeok desagertu egiten gintzezala. Ez ginela interesgarriak. Ez pelikulak iteko orduen, ez protagonistak interpretatzeko orduen, eta desagertzen ginen, eta gero barriro agertu, oso, adineko aktoreak oso gitxi zeudelako. Baina tarte hortan, 40tik 60 ez ginela interesgarriek, ez gintzezalako gazteek, eta uste dut egin aldatzen da bilela, apurtxuet. Telebistako seriek ere izango dute esaten gabiltzena, horren arrazoi emango digute, zinean holan protagonista emakumeak aurkitzea ez talako ainarraza. Ez da ainarraza. Azken aldian gehiago bai. Serietan bai ikusten nabil, aktore honak, igual ez direnak modelo batzuk, baina oso aktore finak eta honak, eta histori interesgarriak kontetan, heldutasune bategaz, eta ganeraz, hoi da, zenbat eta helduago orduen eta gauza gehiago eta esperimentatuak eta kontetako. Eta bueno, apurka
pentsetan dut, goazela aurrera, baina ondino... Bueno, exotiko esan diazu, bestak beste exotiko errementari ikusko zaitxugu, bebai, martxoaren bian, danok zain gauzen pelikule bat, bebai, badator, zer da errementari, zer ikusiko errementarin? Nik oso paper txiki egiten dut, eta pastan du pelikula ia osoa kokotekoak emoten. Barri neuen. Oso ondo pasan neuen. Pelikula aurrestrenuan ikusi neuen Donostin, eta oso ondo dau. Oso ondo. Ondino detaile batzuk faltaiako za, baina oso ondo. Eta euskera zeindako pelikula bat da, Arabako... Euskalkia berreskuratzeko alegina? Bai. Hor lana egin dutelako... Goazen baino gazin, esaten da. Gazin! Olako oso bitxi oso polite izan zen. Eta, bueno, aber zelan funtzionetan dauen. Labur bat begin duzu, labur metrai bat oraintxe, aurrekoen telefonotik berbetan ongi Lekitxon. Lanien hau, ilazki egin bitzut, lanien hau, gozarielako? Bai, Lekitxon egin dugu, Lekitxoko etxea, erderaz egin dugu, ez dakit azkenean titulua zelan geratuko dan, Maitena Salinasek eta biok, eta bueno, ia, da ganera modu oso profesional baten, soldatapean, ez da oso ohikoa, normalean kolaborazioak egiten dire kortuetan, baina honetan, ederto, lana, eta oso gustora. Ia, ba. Horren beste urte pasata, ederto, lana, eta begizepetik egiten dutenien, zer dauka honek danak, hain ederra izateko, Itziar? Geuza polite da. Ogibide hau oso polite da. Ez dakit. Ez dut esan gure ez danik estresantea, batzutan loa galtzen dozu, amez gaiztoak eukin, saturatuta egon alzara, bai oso biziri sentitzen zara eta basoa saldatzen, ganera gauza batetik bestera, oso aberazgarri da. Nik maite dut, ofizio hau maite dut. Zeskatzen zazu? Etorkizuneri? Azken galdera, segatxa? Zeskatzen zagu? Bai. Etorkizunari, lan gehiago hemen. Etxetik hurbil, pertsonai politek, ez dakit, bitxu. Ni beti pentsa izan dut, botako eta bat ematek harrapetan dauen. Nik La Herbolera Toti Martinelesearena lehidu neuenean, ikusi neuen pelikula bat zeuela horren atzean. Ingo neuke gusture, adibidez. Sorginei buruzkoa, ez da hit, adibidez, Inspirazioa, historia kontatu, historiak kontatzeko gaitasuna daukazuelako azkenin hori delako aktore lan hau bai, ez da? Historia kontatzen dituzue. Da joku bat, zuen historioekin aberastu egiten gara beste danope bai, zuen lana maite dugunok azkenin miresmen bat dagoelako. Eta, hori eskatuko diogu, etorkizunari bai, jarraitzien lanien, ikasten, etengabe, eta lan asko dago honen atzien, da asko betzeko, hori da honena. Asko, beti dagoela, hobetzeko. Beti erronkak, eta hori da politena. Ez pentsatea, dana dekote eginde, ninaz, dana dakit, eske beti ezabiz ikasten, beti, gauza barriek, eta konturatzen zara, adinagaz, zei gitxi dakizun. Eta ama, hau falta eta beste. Bai. Komedia ingo neuke. Zorionez, Komedia. Hogei urtegaz pentsatzen dudanak egule da berroigaz badakizu ez dakizun ezer. Orduen horrek jate asko zabaltze ditu. Planu apurtukot, bestak beste zebreinen atorrelako. Bueno, utzi digulako agendak eta batu garalako, horrela bizi garalako agendak ezi batun. Plazer bat, Itziar etortzie. Jarraituko guk kafe asko hartze ditugulako eta gogoeta asko egiten dugulako telebistari buruz, gure hizkuntzari buruz. Baina horrek danak, gogoeta danak telebistan ezin dira kontatu eta gogoz geratuko zarete, dana ezin txelako kontatu. Itziar, mila esker.